bigarren aste honakeko astelena. Gaur gai eguna da, así que gaur super de chill. Oingo saltzera. Egoan izan arte editatzen bideoa, porque edita honegan atzo, eta ez da gorde. Ikusi nire ama karbolea jarri zeban. Ez noten jarri. Eta gure etxean dago, ezkia ikusi. Salga izan ikastoleru hauak. Gure etxean dauko tradizio bat, dala urtero, nire baketanik, erosten dugu arbolarako dekorazio bat, berrixa. Austot nek ekarri nebala, ez dakin nondik. ¿Cómo te digo de qué? De mis días. ¿De tus vidas? Claro, aita. De cómo veo la vida pasar. Erantzukizunez jokatzea dagokigu, eta erantzukizunez jokatzen dugu. Hola, zuek, eguerdion, azten dugu, ez, guardixa. Bilbon egon naiz, ernaiko prentxorreko bat kubritzen, eta erosi pitxut. Eta batzuk erakutzi behotzuet, bazkaixo berotze jaten bitartian. Eta abantziak gero erakutziko zuet, porque eski, super ondo geratzen da kajoia horra peiatzeko gauzak. Erosi edot. Honek, osatia pintzak, itxeko pintzak. Zierriak koiarretarako bi koloretan, dorauak eta plateauak. Soka geixo, itxeko koiarrak. Todo de koiares. Eta honek, hori betetzen dozula, eta geratu bila da hori superpolitxo. Eta gero honek, etzetik diela, sin más. Pozpozik. Zuek behitu, ze politxa geratu gaten, hau da eramateko pelura, diakonek dia. Ointxerako txukotuet nire eskina hau, ondo montauta. Behitu, aiama, kiekuki, total, da super nizuek. Hemen dauko lamina bat erosino gana azokan, bilgunekua, superpolitxan baiek aukeratu zeuztala. Eta hemen dauko batera joetzean, opareritu sostena, eta hierran batia gaitxeko. Hemen, nire lenguzinak, hau, que superpolitxan geratzen da, sin más, estetiko. Honek dia, topaguneko, barkatu, azkenengo gazteun eskutikeko bideoklipeko lora batzuk, eta horri, plastikozko batzuk. Zorgin bat dena bakarri gala osostala. Hemen, zabaltzen dozula. Tomar por saco, eta zeukan txokolatia. Gero jarriko hankak. Hemen dauzkate nire eraztunak. Kajatxo geratzen dala superpolitxa. Baina ez da izten, porque dari belarretxako gehiago. Eta hemen honek. Falta dia gaur dauzkatenak, diela menguak. Zinera jumbiana islaster. Es que me encanta zinera juti, en plan, kartzela zarko zine me parece lo más. Eta oin prestabiot afaixo, porque nego daiz afaixakin. A ver, pelixak, sortziretan azten da, behatzi terdi, amarrak lorten gutxi edo bukatu dagoten da. Gauzia, que, nik normalian afatzeot justo eta arte horretan orduan da, afaixakin noia, hola, nafaltzen dut lagunekin, eta gero etxeran ator, jamiakin, agustísimo eta total. En plan, maravilloso. Baina, kolokatzen eman nian, oina poduta zereten azpiko kajoiak eta holan, neban, hemengo mobidak bai begira. Eta topau dut, imprima unitxun, argazkixak, me encanta, tipo, fizikoan eukitzia. Eta hau adibidez da, San Martinetakua, hau Agirretarrekin atortxun, Kaskagorri lo más, Kaskagorri Despedida 2.0, San Juan Súa, The Family, San Martinak indabekin, zuek, lo más. Nire mama, txosnetan, ella. Hola zuek, egunon, ze moduz, azkena, juhu! Kiot bilera bat, online, ez dakizet, eta hoi nago, drinking my little tea, berrez da little, porque da literal, hola. Eta, nator, ezatera, belarritxakoen zozketako irabazlia dala Irantzu Pérez Danusita. Irantzu, tienes una flor en el culo, literal. Porque Irantzu doia esaten, horreko zozketatik beraitoko behakola. Pues nada, Irantzu, for you. Así que ostiralian Bilbora noianez, eroan batzut. Bastante inbidixia,
Uretan dagoen jendiak. Zuek behitu zein topo duten, no? Hola, zuek! Baina eske versión 1 eta versión 2. No, versión 2 no, perdona. Versión pro Declaraciones. y versión. Bueno, zuek, esto kontau, baina gonez mai eta lixekin. Protagonistia... Bueno, ontxe, Ibai egarri dozku tortilla patata, porque eukida bezakitze, eta ikusi. Ikusi. Ai, sorpresa, zinekin nago estegun honetan bebai. Hola, zuek, zer moduz. Buelta honez pintxopotik, osea, zelako, eta kristonotan egon orduan jantzio pijamia eta jertzia gainetik. Hola, zuek, eguno, larun bata, juju, zer moduz. Bueno, atzaz neban izo grabau, porque kamaria izan astu jaten, eta esan neban, pues meniago mobiaken grabatzera, eta punto. Bueno, initxun koiarrak, superpolitxak, de hecho dauzkate hemen, porque kuaderriakuak eskatu zuzten erakusteko eta probatzeko eta hori. Eta, zuek pasau jat, lo peor que me podía pasar, dala tostadoria jodidu inda. Tostadak tostau ditut, mantendu da, baina baitu zein etorri da etxera. Ikusi, gure txikitu heli. Napo, hombre. Beste behin, esango dute, inoizko aurrekonturik handienak direla. Hola, zuek, zer moduz. Bueno, ja aldu gado nostira, eski ez dakit esan duten, gatozela ikustera ura bere bidean. Eta, ja etorri di Aroa eta Mikel, darela hemen, Aroa zugala ordu bete pentsatzen, egon bezala parkatzen, eta parkau doble lenguan. Eta azkenian zipe bai etorri, así que, bueno, ba, hane falta, da etxe bestetarrak egoteko. Eldu gai ilun berarri hau da una mierda, eta dago, ontxe bertan, oian bega. Hola, zuek! Behitu zitako! Aion pa! Literal, zuekare, super goixan. Bai. Osea, ematen dago, como que eres tan impresionua, zuek. Fuertea da, asunto hau, fuertea da. Oso fuertea da. Zuek bello reparan. Zuek esan dau, kantu hau izotzela txikita eta egeri. Osea, que majo urko. Oindala horretan urte, bueno, ez dako etorri izan da ben, baina, que bonito. Bueno, zuek kotxean gare ja, bukatua kontzertua, ondo pasau dugu. Hori hori hernean portazioa. Txarrena izan da, superleku eskasa zeukagula. Esan egin txarra. Txamarren dako, eta zutitzeko eta bai. Osa, jendia zeman jarrita. Esan tipo zutik ikusteko kontzertu bat. La txamarra. La txama. Eta on jaba etxera. Hola zuek, egunon, igandea, juhu! Es que, en fin, batzutan, pues, se va la pinza. Super ondo, indotlo pila bat. Osa, atzo, bueltan gentu zenian esan ginen, ba, igual, tabernetara, baina, eski genden, super kantzauta. Eta zegez etxera, gaina garbi ditxu, alotara, lo pila bat indot. Goizian, bukatu ditut belartxako batzuk, gozaldot super chill, jaikiniz, 10:00 dutxau ginez, nuzike, eta oin grauet bide batzuk. Zuek, eske, behitu, zekaltzetin jantzi duten, eske, en fin, polo nortera. Ai, ama, zuek, eske, nago, super posik, porque ditzen dau, kriston tiempazua, nos gusta, bileria dauko bai, baina, que divertido, ez dakit, ze posik nagon. Zuek, super posik etorri ez bilerara. Eta, evidentemente... Declaraciones de intenciones, zuek... Bueno, evidentemente, Andonik ekarri dau jararixo. Ando, ze ekarri duzkuzu. A ver, daukogu, alde batetik. Arbolitos de hojaldre. Zuek! Gero, daukogu. Ez dana etortzen puntu bat. Panetone pizkat. Etxian indakua, Zuek, eta, hombre. Eta... turron de kinder, bueno, Andoni, arroba ibili munduan ekindakua.
La pinta. Ai, ama, eski Jamiot honeken. Bueno, Jamiot hori gabe eta gero claro. Xaxan sartzen basate hau dago egunero, bilera danetan. Dago super ona. Esponjoso dago. Ni bain naiz fan, Lehenko aldizia panetoni itxotela. Super ona dago, zurroia. Eta, oin panetone. Ibaiek ja berantzat hartu da. Bai. Procedemos Ai, ura, mese. a la cata, bai. A ber, hori berez berua hobeto geratzen da. Dago berua, Bai, ondiokan bai. Bai, epeltxo. Jo izan guzo galdera. Jolastu dugu, taco gato, queso, cabra, pizza. Hola da? Bai. Jolastu dugu... Goat. Taco cat. Hori? Goat. Cheese pizza. Bueno, inglesez jolastu gainera. Gero, Exploding Kittens, que sin más, gato izan da lo más. Eta hoy... Sitch Trampatia. Nos encanta. Hola! Hola! Kaixo. Hola zuek! Hori gago.